gautxin mendetakerlakoek ezin jetaldea, jak eta babarru magikoak antzerkia egingo du. Bazen behin, baso batean, etxe bat zegoen, eta han, jak eta bere ama bizi ziren. Eta egun batean, amak esan zion. Joan merkatura eta saldu behia, mesedez. Bale. Orduan, jak behia saldu zuen norbaiteri eta bera babarrun magikoak eman zion. Orduan, jak etxera joan zenean, esan zion amari. Ama, behia saldu dut. Zer, dirupile eman diduzute? Ez, babarrun magiko hau. Babarrun magikoak magia ez da existitzen. Amatxo, bronka bota dit. Babarrun magikoak ziren, baina... Babarrun magikoak baban hori alakoa. Urrengoa jata... Amatxo, babarrun magikoak bota zituen leio. Eta jakek beldur pizkatxo bat hartu zuen. Eta gero ama esan zion jateko bere logelara eta hurrengo egunean sorpresa bat hartu zen. Ala, babarrun magikoak! Landare bat oso handi bat egin da eta zeruraino iristen da. Zerura iritsi zenean sorpresa bat eman zen, gaztelu bat zegoen. Hala, gaztelu bat, pano! Bazkaria prestatzen eta bazkaria prestatzen jaten duen ogro horrek. Ara, tirrila. Kaixo, zeizera zuk? Ni jak naiz, eta zuk? Ni gaztelu honetaren mezkaenea. Zein nahi duzu? Eman aldirazu janari pizka? Bai, pasa. Entzun zuen ogroa etortzen zela, eta esan zion eskutatzeko. Zerrezka, mutiko, eskututu behar zara. Eskamea! Ekarri gauza bat jateko! Zer nahi duzu jateko? Nahi desuna! Afal ondoren, hasi zen zenbatzen dirua. Eta lotan hasi zen. Jakek hartu zuen diru guztia. Dirua lapurtuko diot. Ogora esnatu zenean oso haserre zegoen lapurtu ziotelako dirua. Jak atzetik korrikasi zen. Nire dirua! Oie lapurtu di! Dirua! Eman dirua! Eman dirua! Landaretik jaitsi zen eta zierra bat hartu zuen. Eta erraldoia iritsi baino lehen, jak moztu zuen landarea eta erraldoia erori zen eta hil zen. Handik aurrera, jak eta bere amak bizi ziren. Begira zenbat diru. Ai, zenbat dirua, nondik atera dezu? Erraldoiari kendu dio. Magiko esker. Oso ondo, seme. Arabazan eta esazan zara ia kalabazan eta atera dadila ekintzako plazan.